Naiz irratian, bigarren kafea. Ongi etorri bigarren kafera, egunon guztioi Fermin Muguruzaren kontzerturako sarrerak lortu dituztenei izan ezik. Zortedunak zuek eta zorigaitzegoak gu. Rigoberta Bandini Kataluniarra ikusteko sarrerak 50 minututan agortu ziren. Coldplay Bartzelonan ikusteko sarrerak 15 minututan. Karol G ikusteko 16 minututan. Eta Fermin ikusteko... Fermin Muguruza ikusteko goizeko webgunean lehenengo minutuan kolapsatu da webgunea, markatu. Artistak bera jakinarazi duenez, une jakin batean aldi berean 70.000 eskaera izan zituzten, eta hori izan zen, joera nagusia goiz osoan. 2013 urtetik eszenatoki handietara igo gabe egon ondoren, Fermin Muguruzak taula gainera itzuliko dela iragarri zuen bere urtebetetze egunean. FM Muguruza 1984, 2024 izenburupean eskainiko duen kontzertuarekin. Bertan, azken 4 hamarkadetan eginiko bidea ekarriko dugu gora. Kortatu eta negu gorriak taldearen astapenetatik bakarkako lan berrietaraino. Ezken ituen kontzerturako sarrerak lortu, baina liburuaren nazioarteko eguna izan zen eta liburu artean gubeti pozik. Eta bigarren kafea ia egunero denez liburuaren munduko eguna idazle bat aipatu behar dugu. Gaurko egunez jaio baitzan Silvia Federici, Parman, Italian. Irakaslea, aktivista, nekaezina eta mugimendu feministaren erreferente den pentsalaria, Federicik bizitza osoa darama kapitalismoa eta ugalketa lan aztertzen. Prostituzioaz, sorginetaz, sozialismoaz, arkitektura feministaz, zaintza ardatz hartuta alor ugari landu ditu Federicik, horregatik hitz batzuk lapurtu dizkiogu. Uste dut, gaur egun edozein borroka motak funtsezko bi alderdi dituela. Bat erresistentziarena da, ez esatea, protesta egitea. Baina ez esatea ez da nahikoa. Ez dugu mundua aldatuko soilik aurka eginez. Beste gizarte bat eraiki behar dugu. Aurkakotzarekin batera, bizitza ekoizteko modu guztiak eraikitzeko eta berreraikitzeko prozesu bat egin behar da egunero. Camelo perfume de Nina Ricci, sin más del libro de la Silvia Federici. Será mejor que traten mejor esas bichis, no sea que de repente me escuchen y se compinchen. Os lo tengo dicho, os lo dejo hecho al punto. La teoría King Kong no apunta, facilito tronco. Deja de poner impedimentos, deja de ser un experimento. Déjame ser otra cosa que no sea un cuerpo. Deja de follarme con los ojos ya de paso cuando paso por la... Feministatzat mozorrotzen diren jarrera matxista eta arrazistekin kontu zibiltzeko erakutsi digu Federicik. Izan ere horixe da egungo feminismoaren mehatxuetako bat. Troiako zaldia bezala, aliatu jantziarekin mozorrotuta, etxeraino sartu zaizkigu. Milaka urte pasa dira eta Troiako zaldiaren analogia erabiltzen jarraituko dugu. Kondairak dioenez, Kristo aurreko 1124. urteko apirilaren 24an, hau da, gaurko egunez, 10 urte luzeko setioaren ondoren, beren morala ahuldu eta beren lerroetan bere aldi izugarriak eragin ondoren, greziarrak Troia mendera ezinean sartu ziren, zurezko zaldi batean. Gertaera mitiko edo historiko honi buruzko lehen kontakizunak literaturan aurkitzen ditugu. Zehazki Homeroren Odisean. Zaldi zangarra zinen, zapatak zorua, zangoak zuzen. Espartako errege Menelaoren emazte Helena, emazte Helena ederra baitu ondoren, espartarrek liga bat osatu zuten Greziako beste 3 batzuekin, Troiari eraso egin eta bere erregina erreskatatzeko. Homeroren arabera, flota inbaditzaia 1000 ontzik baino gehiago osatzen zuten. Udan, Troia asetiatzen zutenak.
Baina 10 urteko setioaren ondoren, hiria greziar heroi batek Ulisesek asmatutako engainu baten bidez baino ezin izan zuten hartu. Troia behingoz hartu ahal izateko zurezko zaldi handi bat asmatu zuen, non gerlari talde hautatu bat sartu zen. Troiarrei sinestarazi zien heleniarrek gatazkaz nazkaturik Troiatik alde egin eta etxera itzuliko zirela, eta itsasaldion bat izateko itsasertzean opari bat utzi zutela jainkoentzat. Troiarrek hirian sartu zuten zurezko zaldi erraldoi bat. Gauez, gerraren amaiera ospatzeko egiten ari ziren ospakizunak probestuz, heleniarrak zalditik irten eta hiriko ateak ireki zituzten armadari sartzen usteko. Gainerakoa gaur egun historia da. Troiako zaldi bat da, geldi ezina narea, mende baldea bere kulparen kontra. Egun, geroz eta zaldi gutxiago ikusten ditugu. Bizikletak sortu zirenean, zaldiak ordezkaitu baitzituzten garraio bezala. Eta noiz gertatu zen hori? Gaurko egunez, 1827ko apirilaren 24an, Karl Dreis baroiak bizikletaren lehen prototipo orkestu baitzuen Alemanian. Laus Machine izena jarri zion, baina Draisina izenarekin egin zen ospetsu. Bizikleta hark ez zuen pedalik, eta ibilera arintzeko balia zuen soilik. Draisinaren ondoren, modelo berriak berehala etorri ziren, eta mota guztietako bizikletak sortu ziren. Adibidez, 3 gurpilekin, 2 gurpil handirekin, edo aurreko gurpil erraldoi batekin eta atzeko gurpil txiki batekin. Ez daudiruri gasolinerako beraz, bizikleta gartute banoie, zenik edo zer gauzengo neuke, zagozen nekure geldu arte, bizitzeri edotzat neskatzen gehiago, zugatan zan eikie baino, zenik edo zer gauzengo neuke. Asmakuntza gehiago gaurko egunez jorti zuten Hubble espaziora. NASA eta Europear Espazio Agentziak elkarlanean 1980ko apirilaren 24an makroteleskopio bat jaurti zuten espazioaren argazkiak egiteko. Jaurtiketaren 34. urteurrena ospatzeko, astronomeek Dumble nebulosa txikiaren edo Messier 76, M76 edo NGC 640 bezala ere ezagutzen dena, izen horiek, poliak. Horien argazki bat argitaratu dute. Nebula hau 3.400 argi urtetara dago, Perseus konstelazio zirkupolarrean. Hubbleek lurraren azaleratik 550 kilometro ingurura orbitatzen duenak hain sentsibilitate zehatza du, ezen ilargian lanparatxo baten argia detekta baitezake. Gainera, hain da indartsua, 2 ipurtargi ikus ditzakeela 11.000 kilometroko distantziatik. Historiako tresna zientifiko emankorrenetako bat du. Zientziarentzako egun garrantzitsua da, apirilaren 24a. Izan ere, Hubbleen jaurtiketaz gain, gaurko egunez 2003an genomaren sekuentzia osatu zuten. Giza genoma proiektuak 2003an lehen giza genoma osatu zuela iragarri zuenean, lorpen garrantzitsua izan zen. Lehen aldiz dezifratu zen giza bizitzaren DNA kodea. Baina eragozpen bat zegoen, genomaren informazio guztia biltzea etzen lortu. Utsuneak zeuden betegabeko eskualdeak askotan errepikakorrak, nahastu egiak haiek batzeko. Sekuentzia errepikako honek kudeatzeko teknologian egindako aurrerapenei esker, zientzialariek utxune horiek bete zituzten azkenean 2021ko maiatzean. Eta lehen giza genoma osoa ofizialki argitaratu zen 2022ko martxoaren 31an, misterio bat gutxiago.
words on a science apart. Nobody said it was easy. It's such a shame for us to part. Nobody said it was easy. No one ever said it would be this hard. Oh, take me back to the start. Tira, hauexek gaurko egunez gertatutakoak, orain gertatuko direna kontatu behar dizkizuegu. Asteazkena da eta asteazkenero bezala Josune Belez de Mendizabalekin ariko gara txiri bueltaka. Doinuetatik tartean Gartxotek Jon Lorente elkarrizketatu du, bere abesti kutxunenak ezagutzeko. Eta musikari gaztetxo talde bat izango dugu gurean, musika eskola batean izen eman eta taldea sortu. Hemen izango ditugu Naroa, Ane, Zurine eta Maria, euren sorkuntza propioak aurkezteko. Tira eta beraien irakasle den Ander ere etorriko da. Ez dakit elkarrizketa honek ikasturte amaierako ebaluazioan eragina izango ote duen, baina gu badazpada ere oso txintxoak izango gara. Gu beti txintxo, saioa hasteko prest beraz, Goiuri, bota esaldia. Uzten didazu? Eski. Apirilak 24 ditu eta asteazkena da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Zuekin gartxot gero dator. Non dago gartxot? Beti berandu. Tira, zuekin Goiuri ez eiza, Arandi, egunon? Egunon. Eta izketan ari zaizuena Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 767 du, goizaka 10 eta 18 minutu, apirilak 24, eta hemen 2, Laister 3, gero 4 eta gero 8 eta gero 1000 zuen laguntza eta konpainia zemendik diote, norbait Goiurirekin haserre dagoela. Bueno, haserrez, atzo zur eta lur utzi ninduzun. Bai, gaitasun hori daukat. Hau konponduko dugu geroago. Ongi etorri guztioi, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Goizeko 10 eta 19 minutu eta mentxe gara, prestzuekin gaurko saioa abiatzeko, Laister Gasteiz bidean jarriko gara, baina egunero bezala, goxo abiatuko du gaurkoa maite duten tartearekin. Takes a long time. The odor of all prison food takes a long time to pass you by. Day upon day of this wandering gets you done. Nobody gives you a chance or a dollar in this old town. Hovering silence from you is a giveaway. The Boy with the Arab Strap albumetik kantu izen bereko kantu hau, Bel and Sebastianen The Boy with the Arab Strap ari garen zuten, eta honekin batera murgilduko gara, maite duten tarte honetan. Goiuri, zena zure maite duta? Nere maite duta, ze galdera zaila, ez nuen espero, nere maite duta da, atzo,
liburuen nazioarteko eguna izan zela, edo liburuen mundu eguna, egia esan ez egit oso ondo zergatik egun batzuk mundu egunak diren, eta beste egun batzuk nazioarteko egunak diren, eta ez egit oso ondo liburuarena mundu eguna ala nazioarteko eguna den. Baina guk... Nazioartekoa. Baina zergatik nazioartekoa eta ez mundu mailakoa? Hori ez dakit, baina nazioartekoa da. Bale, barduan, nik esango dut, liburuaren munduko eguna izan zela. Pixka bat, korrontearen kontra joateko. Liburuaren eguna izan zen, atzokoa, eta, bueno, ekitaldi ugari antolatu ziren egun horren baitan, eta ni joan nintzen, nire herriko liburutegira ekitaldi horietako batera. Eta zein zen ekitaldia, Idoia Torregaraik aurkezten zuela bere liburua, Mikroipuinak izeneko liburua. Eta oso interesgarria iruditu zitzaidan, kontatu zuen guztia, ze aritu ginen noski liburuaz, aritu ginen sorkuntza prozesuaz, baina aritu ginen baita ere gizonkotez. Eta aritu ginen nola emakumeek urte luzez gauza batzuk egiten dituzten, eta gizon bat iristen den arte gauza horixe bera egitera, badirudien Euskal Herrian hori ez dela egin. Edo nola impostore sindromea ere existitzen den, eta nola gehiago eragiten dien emakumeei, eta nola hain hitz gutxirekin hainbeste kontatu daitekeen. Beraz, gai ugari jorratu genituen, giro goxoa sortu genuen, eta hemendik gomendatu nahi dut Mikroipuinak liburua. Idoia jarraitzen balin baduzue Txiosferan, abildua botxo uste dela, berak aspalditik egiten ditu horrelako mikroipuinak, ez? Txio oso laburrak eta denetarik kontatzen du bertan, eta hartu ditu horietako asko, eta liburu batean jarri ditu, Zaldieroak ilustratutako liburu batean, ikusiko duzue horri guztietan ez dagoela ilustrazioa, horri gutxi batzuetan bakarrik, eta antza denez, horrela erabaki zuten irakurleak berak marrazkiak egiteko. Eta orduan horri txuri batzuk daude, eta hortxe ezuk zure marrazkitxo egin dezakezu mikroipuina irakurrita. Idoia ezagututa ez da harritzekoa mikroipuin horietan, askoetan, kroketak izatea protagonistak, eta gu hemen bigarren kafean beti kroketen alde, beraz oso identifikatuta sentitu gara liburuarekin. Naiz eta Inigo mikroipuinetako bat, ez zaizun bat ere gustatuko. Jakin nahi duzu zer den? Bai. Mikroipuin batean, Idoiak dio, berak gazte sentitzen zela, erabaki zuen arte bainera dutxaren gatik aldatzea. Egia da bizitzan mugarri badela. Bainera bat etxetik kendu eta dutxa jartzen duzunean... Ni horren aurka beti. Uste dut, dela pixkat parekoa inoiz lagunekin esan duzuna. Jo, nik igual nahiago dut bazkaria, hola gero hurrengo gunean hobeto. Ez? Horre zartu egin zara bapatean. Eta... Bueno, uste duzu zartu egin zarela, baina batzuetan trampa txikiak egiten ditugu, ze bazkaltzeko egiten balin badugu topaketa, gero ziurrenik luzatu egingo dugu, eta afaltzera ere joango gara, eta eguna luzatu egingo da, eta orduan eguna hasi beharrean arratsaldeko 8etan, eta bukatu ordu 2etan, hasiko da goizeko 11etan, eta bukatuko da ordu 2etan. Bai, eta ajea hasiko da igande goizean, eta bukatuko da asteazkenean. Hori ere bai. Bide batez, Idoia Torregarai eta Mirari Martiarena bere, ez dakit, esango nuke bikote artistikoa, ez? Bai. Gaur Bilboko biran izango dira. Bai. Stand-up ikuskizunarekin, hori baiestatzen ari nintzen. Atzu ikusi nuen antzirela, baina, bueno, izan ere Idoiak eta Mirarik bakarrizketak egiten zituzten duela urte asko, gizon guapo tolosar batek bakarrizketak egin aurretik, Euskeraz, bakarrizketak egiten ziren duela 5 urte ere. Bai. Nekatutak ez kondenean. Gaur Bilboko biran erronda kalearen bigarrenean arratsaleko 7:00 stand-up Idoia Torregarai eta Mirari Martiarena genero hartzen dute pixkate umorea egiteko aitzaki edo umore gai, eta eguneroko gaiak lertzen saiatzen dira. Betaurreko umoreak deitzen diete beraiek jarrita, orgasmo arrakala, maitasun erromantikoa, senyora izatea, elkar bizitza. Bueno, kritika eginez, esera ikiz, barre eginez, eta barre eginaraziz. Bueno, hortxe dabiltza, oso gomendagarria gaur Bilboko alde zaharrean hortxe biran, izango den euren emanaldia. From the shelter
to shop. Comic celebrity takes a bath. Goiuri. Esan. Badakit zein den ezberdintasuna nazioarteko egun eta mundu egunaren Ai, artean. mesedez esan. Google'i jarri diot. Galetu diot. Vale. Zet, zer ezberdintasun dagoen, egia esan, ez da existitzen diferentziarik. Ez, Eta orduan zergatik dira batzuk. hausazkoa da bat edo beste aukeratzearena. Ara, Hori diogu horrek. ja, pixatu tzina o... Ez dakit. Zapore gazi gozoa. Indiferentzian utzi zaitu. Indiferenteare bada munduetan nazioarteko eguna. Egun gozela arrazoiren bat, erabakitzeko batzuk mundu eguna direla, bestak nazioarteko eguna direla. Bueno, tira, ba horrela. Egia esan, mundu eguna edo nazioarteko eguna denean, esan daiteke liburuaren eguna eta kitxo, ez da? Mundu guztian ospatzen balin bada. Baina, gero badakiz gertatzen... Zehaztapen egin behar da kontrara denean, ez? Adibidez, liburuaren Euskal eguna. Hori da. Euskal Herrian soilik ospatzen balin bada. Edo Kolombiako bandeja paisaren eguna. Hori da. Zegoixo bandeja paisa. Baina, Kolombiako bandeja paisaren eguna eta bandeja paisaren kolombiar eguna ez dira gauza bera. Egia da, beraz, gaizki esan dut, Bai. zuk ondo. Beti bezala. Beti bezala. Josune Belez de Mendizabal, Fernández de Garaialde, egunon! Mikrofono hori iriki behar duzu, Itxita daukazuta. Horain bai, egunon! Ai, barkatu, bai, zu bai, ni Goiuri ondo, zu ondo, eta ni gaizki. Horain bai. Nik nire maite duta ere esan behar dute, baina lehenago zure askatuko dizut. Baina, lehenago hemen txatean dauzkagun komentario festari ere referentzia egin behar dugu. Kaixo egunon, lehenengoa eta aitortu behar dut, FM ez dudala irratien entzungo. FM-ko dial batean baizik eta Bilbaoarenan 20an. Arkakuso lortu ditezu Fermin Muguruza ikusteko sarrerak. Ainatu ez altzuen esan. Oso joan da zinen. Zure iesaldi dramatiko horren ostian izango zen akaso? Ez esan zuen, agian... Eskaini zizkiotela. Baina agian, etzen oso egunean ziurra, eta orain bai lortu ditu eta gainea, abenduaren 20erako, ze gero kontatuko dizuegu bigarren data bat iragarri duela Fermin Muguruzak, baina ez zuk data, biak dira data ofizialak, baina lehenengo datarako lortu duzu. Arkakuso, oso ondo, pozten gara. Edita Brokosek dio egunon, Arkakusok, Goiuri zurekin aser nago, beno, aserre ez, baina atzo zurre eta lur utzin induzun, bai hori lehenu aipatu dugu. Lasai, konponduko duzu, hau, kroketa bat. Arkakuso jartzen duela trista horpegia, total, impostore sindromea emakumeen etxaia. Bai, guzizados. Txema Solanak, egunon tropa, egunon. Elefante tropa, gea. Edo tropela. Ez? Txirrindularitza gaurko egunez asmatu zen bizikleta. Edo, egia da, edo musika asko gustatzen egunez, la tropadorako zaleak izan gaitezke. Wow. Lasterketat egitegotan, kamel tropak ingo nuke. Osan da ari zara txiste horiekin inigo, tropa. Tropa dagigun, eta baki bizki egitezen betiko. Tira, Arkakusok dio, Berno, gea bukatzen da. Atxea hasten denean, ihia dela ados, baina hor bukatzen da. Barkatu, niri grazia egin dit jakitea non bukatzen den AGA. AGA. Arkakuso, zure txisteen maila ez otzakit nagoni pixka bat berantzari dela, Berantzko joera hartu duela zure humoreak. Oso berantzko. Horreki zerbait egingo dugu, baina tira, inigo, bota zure maite dut, bestela hemen txirikordatu egingo gara txiste txarrekin. Nik uste nuen lehenengo Josunek esan bartzuela bere maite dut. Bale, barkatu Josune. Oie, a ber, humorearena, txaloak, txaloak Arkakusori, ze, nik ez dut bat ere harrapatu. Nago gaur, energia gordetzen hemen zantzuden. Hemen, sormen erakustaldia Goiuri eta biok egin dugu. Ja, bai, egia. Venga, ba, txaloak ere zuetzat. Bueno, ez que, hemen, zer? Zein da zure maite duta? Nire maite duta, begira, animaliekin zer ikusia dauka, ez elefante troparekin, baizik eta pentsatuko duzue, klaro, neska honek gaur egingo du, San Prudentzio jaien inguruan, eta barraskiloak. Ez dira barraskiloak momentuz, oie gero aipatuko ditut. Nire maite duta, txinurriak, eta esango duzue, zergatik, ez galdetu, nik esango dizuet. Txinurriak, bueltatu direlako etxera. Garai batean, txinurri pilo bat genituen etxean.
eta geunden pixkat astoratuta, en plan, baina ze daukagu gaizki edo azukrea jauzi zaigu edo zer, ez? Eta beti garbitzen eta beti txinurri hilara bat, eta gero urtetan desagertu ziren. Aurten berriro bueltatu dira, eta pentsatu dut providentzia dela eta seinale ona dela. Bai, ze nik esaten nuen, jolin, ze gara suso batzuk, txinurriak nora doaz, gauza goxoetara, bueno, beste gauza batzuetara ere bai, baina agertu dira batzuk, eta bueno, ez diate molestatzen. Batzutan ikuste ditut hor baldosinetan, eta 2, 3, 4, gero bueltatzen dira bere errenkada horretara, eta orduan gehiago ikuste ditut, orduan ja pixkaten paranoiatzen naiz, baina ez, aske bizi, aske gozatu, eta bueno, txinurriak ditu dala etxean, eta pozik, beste egun batean itzeingo dizuet polilen inguruan, bale? Baina hori da nire maite minduta. Nire maite minduta. Zure maite minduta. Zure maite minduta. Esango nuke, saio guzti hauetan, denboraldi guzti hauetan, eginen maite dutik originalena izango dela. Inurriak maite dut batean txertatzea, uste dut, orain arte, ez duela. Bai, eta gainera, garai batean zuek etzen duten egiten, hau orain, bueno, ez da bat ere zuzena, politikoak ez zuzena, baina txinurriak, klak, zaplast. Ez? Gu txikia ginean, bai. Eta orain ja, ez, nik ikustu dut bat, esan du, bueno, utzi hor. Orain ez da politikoki zuzena, horrek nahi dut duela. Urte batzu baiet, ezta? Bai, hori, nik bestelako kontzientzia izango nuen, eta, bueno, animali txiki bat ikusten zenuen, edo berdin dit, edo arma bat, edo, keba, eta orain askotan gaudenean, aipatu dudan garaion sorgingune horretan, askotan lo egiten dugu, erresidentzia artistikoak bertan egiten ditugu, eta, klaro, baserriak dira, ondiak, garbi-garbia daude, baina nola ez animalitxoak, eta batzutan ere agertzen dira armak eta holan, eta sekulanez sekulanez, osea, hartzen duzu papertxo batekin eta kalera eramaten duzu. Bueno, ni txinurriekin gauza bera. Bai, hori da, zuzena, gaur egun hori da zuzena. Eta beste gauza bat esango dizuet, eta lotuta pixkat baineraren kontuarekin. Horiek modak dira. Zenien nintzen zahartu duela 15 urte aldatu nuela, atzera ginez, 15 urte gazteagoa nintzen. Beraz, guk egin genuen, oso modan jarri zelako, bainera kanpora. Osea, en plan, claro, pues ja inork etzuelako hainbeste ur erabiltzen garbitzeko, dutxa bat hartzeko, hainbeste litro ur. Karo, gaur damututa, ze orain oso modan daude, eta oso relax, eta oso, behitu, esan gut, inkluso, burgesak eta kapitalista dira bainera, tori hor, venga, hasi naiz, venga, politikamente inkorrekto. Ez dudari gabe, bainera burgesa da. Bueno. Baina ze gauza ona den. Bai, hori gira da. Ez noski egunerokotasunean, ez noski garbitzeko aukera, lehen aukera izatea, noski ez, baina noiz behinka bainu ontzi batean murgiltzea, bai, ados. Plazerrutxa da, eta izu, Bai, borroko laritorri naiz, pixka loti nengoen, baina jazta piztu naiz. Nago gauza diren bezala, baina, nik ere onartu baroket bainera gutxiten erabiltzen dudala bainatzeko, baina batzutan, piraguan ibiltzetik arropak busti eginda, menditik dena lokaztuta, antxe flosko sartu pixkate baineran dena, ez da itxasoko ura edo errekako ura kentzeko, eta ondo etortzen zait, eta gero tarteka bainutxoare gauza zoragarria izaten da. Flosko erabili duzu, eta bapatean joan egin baino ontzira sartzeko piraguarekin. Gogoak. Bai, zonen atopeia. Flosko? Bai, urekin txof egiten duzunean nola sonatzen du. Flosko. Bai, flosko tetatzen gustatzen. Zekarizu, beste irudi bat, bai, eta uste dut Goiurik eta biok gauza bera pentsatu dugula. Bueno, ez dakit Goiurizek pentsatu zuzuk, baina ni flosko, hortxe. Zenbat ezetasun zuen buruan. Ez que flosko, irudikatu ditut, barrabiak dantzan. Barkatu, bai, badakiztera bizinaten irudikatzen. Baina flosko, pentsatzeko hor behar du ezetasun asko. Nik enuen esan nahi, baina bai, erabat. Lubrikazio festa bat behar du flosko sonatzeko. Flosko da, tilintolon bezala, ez? Ez. Flosko da, urak egon behar du flosko
urak edo jarioek behar dute flosko entzuteko zerbaitek. Barkatu jazue. Ez zara konpontzen ari, Ez Iñigo? daukat ezer konpontzeko ez behar ez da intentziorik ere. Bueno, flosko, orain ezin kendu goiz osoain, Hemen burua pixkate ez dakit nora begira duzenak zuek zarete. A ber, Arkakuxo dio goiuri, ai ama, nola? Nola? Ba. Zuk ez zu flosko eta barrabilak, osea, ez Arkakuso? Danako nomatopegikoa, klaro da. Osa, bi gorputze... Arkakuxo, nahi duzu gure... Flosko. Nahi duzu saioan sartu. Eta flosko hori buruz hitz egin. Arkakuxok esan du, jajaja, Josune, Belez de Mendizabal Fernández de Garaialderen fana naiz. Eta koako txartean jartzen du. Nire maite duta, inurriak dira. Ez galdetu zergatik orain kontatuko dizuedalako. Ja, fan. Egia da oso momentu ona izan dela. Inigo, nola esan bainera erabiltzen duzula esan gabe inor burgesa zehala ez esan diezazun. Nola? Flosko. Traola flosko dio Arkakusok, bai, egia esan oso flosko geratzen naizego. Programa sarrera nere maite duta kontatuko dizuet, eta nere maite duta da, pixkat, historiatxo baten bidez kontatuko dudana. Kontatu dut inoiz, komunikazioak ikaslei eskolak ematen dizkiedala, asignatura bat, ikusentzunezko produkzioarena, Deustuko Unibertsitatean, eta nire ikaslei aurreko astean eskatu nien pelikula bat ikus zezaten. Duela gutxitze egin dut pelikula honen inguruan, filminen dagoelako katalogoan, La quietud en la tormenta edo gelditasuna ekaitzean, Alberto Gastesik zuzendua, Bidania Filmsen ekoizpena. Gurean irratien behin baino gehiagotan izan ditugu, bai Inigo Gastesi, antzerki aktore bezala, baita aktore bezala, ekoizle bezala, Alberto Gastesi Alex Merinorekin ere izan zen gidoilari modura, beraz, harreman bat ere badugu, eta joan den urtean eskatu nien gurera etortzeko unibertsitatera produkzioaren inguruko solasalditxo bat izateko ikasleekin, eta oraingo honetan planteatu nienean esan ziaten, eski gaude -4 astean. Bueno, Bidania Film sortu zen singular pelikula rodatzeko helburuarekin, baina bidetik agertu zen gelditasuna ekaitzean, singular proiektu handiagoa zen, motelago planteatu behartzena, eta aldiz gelditasuna grabatzen hasi ziren, eta lan ederra egin zuten Donostiako zinemaldian estrenatu zutena. Bueno, Inigo Gastesik bidali zizkidan atzo arratsaldean 9 bideo, 9 galdeirei erantzunez ikasleentzat azalpen guztiak ematen, beraz maite dut horrelako detaileak dituzten zinemagile eta aktoreak eta lagunak, ze ikasleek benetan adi eta interes handiz entzun dute Inigo kontatu diena, baina batez ere maite dut -4 aste horretan daudela, eta singular proiektua badatorrela, eta jakitea euskal produkzioak gauzatzen ari direla gaur bertan ikusi dut Kixi Altuna, Txintxua Filmseko kide den eta zuzendari den Kixi Altuna, zer, Juri? Ez, jarraitu. Karmele Ontaz izin dugu? Jarraitu. Karmele filma grabatzeko prozesu horretan dela, Kirmen... Uriberen liburu batean oinarrituta. Kirmen Mendizabal zetorkidan burura, horren denan glaztuta egon ziren, eta bai, eta badaude proiektu gehiago martxan, eta joan den urtean fikzioak faltan bota genituen, zinemiran, Donostiako zinemaldiko euskal zinearen saio edo sekzio horretan, eta zorte pixkatekin aurtengo ediziorako, igual euskal produkzio batzuk izango ditugu, fikzio luzeari dagokionez ari naiz. Produkzioak bazauden, baina dokumental eta film labur asko, fikzio luze gutxi, eta kaso etorriko dira, eta bada nolabait, badakin Moriartitarrak ere grabazio prozesuan da biltzala, beraz, euskal produkzioak badatoz, eta horrek poza ematen digu. Zorret esan martzen nuen Karmeleren inguruan? Baina gero konturatu naiz ezin dudala esan. Ara, sekretutxoekin gabiltza. Horixe da nere maite duta, eta gauzak horrela goizeko 10 eta 39 minutu ditugun honetan, ia, 10 eta 40 diren honetan, murgilduko gara txiri bueltaka, Josune Belez de Mendizabal Fernández de Garaialderekin, bagoaz aurrera, bigarren kafean zarete, naiz irratian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Josune Belez de Mendizabal, haze txiri buelta egin behar dugun hor. Bueno, astebete luze daramagu, ez? Barraskiloen inguruan mintzatzen, eta esan nuen, egia da ni ez nazela sukaldari fina,
bueno, ez fina, ez ezer, ez flosko, ez, osea, ez nahi sukaldari eta listo, eta ez da gustatzen, baina begira, orain, aipateko izuet gauzatxo bat, esango zuen, zer ikusirik dauka Josunek Masterchefarekin, bakizu ezer, aurreko edizioan, Masterchef irabazlea, nire lehengusua izan zela, Eneko Fernandez de Garaialde. Zure lehengusua? Bai, nire lehengusua da. Nor? Lengusu. Bueno, Masterchef, ez dakit zuek ikusten zenuten nik behintzat ez, noizean behin zapina egiten nuen nahi nuelako ikusi nere lehengusua bertan, eta esaten dut, jo, zelan familia berekoak izan da, ze ezberdin, ez da, ze nik, ez dut botere gustoko sukaldean lan egitea, gero aber egiten dut, ala beharrez, baina pazientzia gutxikoa naiz, eta klaro, batzutan dana moztu, egin, adibidez, tortilla patata, patata tortilla, banga zuritu patata guztiak zatitu, egosi, egon zain, eta gero, nik bi aginka da, eta jazta, jandu tortilla. Ez, igual beste batzuentzat prestatzen dudanean, bai, dedikazio gehiago. Baina, bueno. Egunean, ados nago zurekin, Josune, balin bada jendea datorrela etxera bazkaltzera, eta horrela, gehiago gozatzen dut, mimo gehiagorekin, horrela goixo, baina ilusio egiten dit, gero, ez dakitai, oroitzen zarenean nabide pertsonanek gatz gutxiagorekin nahiago izaten du, eta ez edo, badaz badau jarriko dut, dastatzeko hause mailan eseri baino lehen, horrelako kontuetan, bai, eta bost aixola denbora pasatzea sukaldean. Balin bada, ostegun eguerdi batean nik bazkaltzeko, jakinda 2 segundutan jango dudala tortilla hori esan duzun bezala, Josune, horrek bai nagi puntu nabariagoa sentitzen dudala horretarako. Hain denbora asko pasatzea kozinatzen, gero balin bada, azkar jateko. Bai, erabat ados. Eta bai, eta... Guztiok esan du, ala, zer diozu Eneko zure lehengusua delako? Eta sukaldatzen dizue, galdetzen du berak. Eneko Zaragozan jaiotakoa da, eta gaur egun Bartzelonan bizi da, eta udan eta olako kedada familia roietan elkartzen gara, eta ez, orain arte ez dut izan sorterik. Justo jaietan, udan elkartu ginen, baina, klaro, elkartzen gara 30 lagun edo, asko gara, eta berak esan zuen, bueno, bihar egingo dut, eta zerbait egitekoa zen, baina justo nik urrengo gunean aldegin beharra nuen, beraz, momentuz ez, baina, bueno, hortxe ere Instagramen ere jarraitzen dut, eta gauza goxo-goxoak, eta modernitoak prestatzen ditu, ni gauza horiekin ja, bueno, ja harrituta nago. Zer, nik etxean ez daukat hainbeste espezia eta hainbeste gauza eta hainbeste, ez dakit nola esan, ez? Ni nahiko sotaka bai horrei eta bueno, horrekin aurrera eta ondo. Eta bai, nire guztua bai. Bai, esan. Akakusok ere esan du, niri sukaldatzeak edo kozinatzeak desestrenatzen nau, asko lasaitzen nau. Hori izaten du jende askok, nik justo kontrakoa. Beitu, ikasle nintzenean eta parekotasun batean gut, zer ikusirik ez daukana, baina bueno, horretarako gaude txiri bueltan, nire nebak esaten zean, ni urduri jartzen nintzenean ikasten. Josune, jolin, errezazu, atea terrazara eta erre pito bat eta jazta, eta holan osaituko zaretani. Bai, zea, ez dakit erretzen eta gainera hasiko naiz pentsatzen nola egiten da, nola arnaster nut, estresatuko naiz gehiago. Sukaldean gauza bera, nik esaten dut, nik pazientzia gutxi daukat. Egia da, gero, olako estatu batuetatik datozen film kutre batzuk, bai, komedia romantikoak, batzutan ikusi izan ditut, bueno, Josune, lasai, hori onartzerik ere ez dago gaizki, bueno, bai, ikusi ditut olakoak eta sukaldatzen dutenean, beti daude kopitxuela batekin, ez? Ardokopa bat, eta zerako glamurra. Orduan, batzutan horri ere heldu izan diot. Eta nere burua ikusi filme baten barruan, eta hori da nere aitzaki perfektoa edateko, eta gero sukaldatzeko pazientzia pitintxo batekin. Hori bakarrik. Barkatu, mozu egin bertzaituztet, baina eske panpin batek, jostaiu dendatik, ies egin du oraintxe bertan, eta dantzan ari da, ikusten duzu inigo? Ikusten duzu jostaiu langilea makurtzen? Panpina hartzen, panpinak ies egin nahi duelako,
Jostaiu dendatik. Baina zein da Pinotxo? Badiru gurpilak dituela, dauka hile orde arroixa bat, soineko txuri bat, eta ez dakit gurpilak diren edo, baina dantzan abitu da, Txap aurreraka. maldan bera, jostaiu dendatik ies egin nahi duen panpila bat, ikusi dugu, oraintxe bertan. Ona, hori bai pelikula ona. Bigarren kaferen laborategi parean, josta juden da badaukagu, eta antxe zebilen, bai, panpina atera nahian. Barkatu, Bide batez, aipatu behar nizuen nik ere beste datu garrantzitsu bat. Kozinatzari buruz? Bai. Ze ospatzen den maiatzaren 26an? Ui, ama. Maiatzaren 26an... Ba, ez. Ez. Nazioarteko edo munduko zerbait. Ondo, Josune, oso ondo zoaz. Gustatzen zain nola pentsatzen duzun? Baina horarte, ez pentsa gehiago pentsatzen dudanik. Maiatzaren 26. Bai. Izan daiteke. Izan daiteke, ez dakit. Kiwiaren mundu eguna. Kiwiari buruzari gara izketan? Ez, baina. Barraskiloak. Barraskiloaren eguna. Bueno, ez da nazioarteko, ez da mundukoa. Ospatzen da Rio Gordon. Rio Gordon dago. Malagan, Espainian. Bai, azkenekoan. Eta, festak dauka probintziako, Malagako interes bereziaren jaiaren nola izendapena edo deklarazioa. Eta nunbait, jaten dituzte barraskiloak eta ardoa daten dute, eta gero bolako dantza tradizionalak eta egiten dituzte, eta sari batzuk egoten dira, barraskilo honenak prestatu dituztenari. Bueno, datu random bat elkarra batu nahi. Baina txiri buelta egokia, Inigo gaurre hain justore esan bezala errezeta ekarri dizuet, barraskiloak nola prestatzen diren ekarri dizuet, eta, Malagan, hilabete barru izango da hori, gurean gaude murgilduta, Arabako jaiak diren hauetan, San Prudentzio eta Estibalizko Andre Maria Zuriaren jaien baitan, gaur pregoia, por cierto, pregoilari bat ateratzen da urtero holan Arabako Foru Aldundiak erabakitzen duen pertsona bat aukeratzen du. Pertsona hori nolabait bada Araban egiten duenaren bozera male guren mugetatik kanpo, eta iaz Fernando Albizu izan zen, aktorea, eta aurten beste aktore interprete bat daukagu, Teresa Ibáñez Aspe, bera da ibilbide luzeko emakume bat, eta berak emango du gaur pregoia, Probintzi plazan, hor, Diputazio plaza horretan Gasteizen, eta zerbait oso polita egingo du, beraz, hemen dauzkagun entzulen artean nik hau esango dizuet, dakit oso gauza polita egingo duela, hain justu ere, eta, pixkate, zilborrari begiratzen arinatzaiola ematen badu ere, ni neu izango naizelako aurkezlea, eta badaukat informazio pitintxo bat. Orduan, entzuten duenak, badu gerturatzerik atxaldeko 8etan hor, Probintzi plazan, Gasteizen, eta bertan egongo da Teresa Ibáñez. Teresa Ibáñez esango dugu, berak besteak beste hortzai, antzerkitaldea fundatu zuela edo sortu zuela Pintoreria kalean dagoen antzerki eskola bat da, bertara ume asko doaz, eta gero antzoki txikitxo bat daukate, eta bertan egiten dituzte ikuskizun dexente. Oso batzuk ere badianak ipuin tradizionalei lotutakoak, baina beti hor bai txiribuelta batekin, eta oso antzerki, bastak nola esan, baina erakartzen duena, bada publiko guztientzat, eta Teresak hori sortzeaz aparte, behitu, parte hartez izan du beste filmetan, adibidez, 20.000 especies de abejas, eske dauzkat pilo bat, dauka kriston kurrikulum eta ibili naiz, moztu, nola mozten duzu kurrikulum bat, hori niretzai gustatzen, baina egia da, egitarauaren baitan, ordu erdi daukagula diputatuak insignia ematen dionera arte, eta gero berak bere pregoia esaten duenera arte. Moztu egin behar duzu, bai, biztela ez du denborarik ematen. Txor hau, ez dut ez egin nahi hainbeste, baina, ez dut aurkituko orain, hementxe, hori, 20.000 especies de abejas, Mensaka ere bai, Itziar Bollainen Amores que matan, Pedro Almodóvarren La flor de mi secreto, olako filmetan parte hartu izan du, antzerkia ere desente egin du, baita publizitatea, eta seguro, Teresa Ibáñez Aspe jartzen baduzue,
bere aurpegia ezaguna egingo zaizuela. Bueno, pues Arabarra Murgiako hain justu ere, eta bertan izango da gaur bera pregoilari, 2024ko jai hauen pregoilari izango da. Jaietan, bai, guk hemen beti bezala eta Euskal Herrian bezala, gastronomiari lotutako gauzak antolatzen dira, ezta? Jai egun hauetan. Bueno, perretxikoak, ze garesti dauden, ez dakit zenbatean kiloa, baina 2 zifra minimo, Eta perretxikoak beti jaten dira San Prudentziotan, bueno, alduena, hau bada, nik ustut Gasteizen badirela gehiago bainera daukatenak perretxikoak baino, ze perretxikoen prezioa dago benetan, hortxe, flosko, orain flosko erabili ezakegu. Flosko for everything. Igual diozin dan gaia. Barraskilloak saltxan daudela hor bor, pixkat flosko. Bueltak ematen dizunean, lapikoan, bueltak ajatzen dituzunean, pixkat flosko egiten dute. Bai, bitu, nik 2 errezeta eskatu nituen, klaro, zanean, amari eskatu behar dezkiot, zelan errezeta hauek edo berak nola egiten duen, nola prestatzen duen, eta bueno, audio batzuk bihaliz izkidan, hoiek ezin jarri hemen, zelako parreak, nire amak onomatopeia pilo bat egiten ditu, eta gaur entzun dizudanean flosko esan du, berak esan du txop, fror, txistxas, olakoak esaten ditu, eta nik, klaro, irudikatu egiten dut, goiurik eta biok irudikatu dugun bezala flosko takata, gu gauza bera, berak esaten dianan, urdaiazpikoa, txik, nik imaginatzen dut, flik, gero txort, bueno. 2 errezeta ekarri ditut, lehenengoa, barraskiloak Arabar erara, oso modu, zelan esan, tradizionalean, eta gero bestean ere amak esan dian, Josune, esan behar duzu, Arabar erara, bai, baina nafar batek egin da. Vale, hori da nire amak. Ni abardurak. Beraz, hemen, esan dezakegu beraz, Euskal barraskilloen errezeta daukagula, ja? Bai, esan dezakegu bai, ala da. Bueno, eta nik batez ere erreparatu dio saltxari, askotan bai, igual barraz. Hemen dauzkate Josune, apunteak hartzeko. Akin nik oso ondo azalduko dudan, Benetan interesatzen zaidala, Ai, Masterchefek ikusten. Venga, bota. Bueno, ber, txorizoa, urdaiazpikoa, bai? Hoiek zatitu txiki, ni bebaia txiki zatitu, sartaian ipini, olio txorrota da eder batekin, eta hortxe pixkat egin daitezela, baina ez asko, bale? Gero, horretara ja, zuzenean barraskiloak. Zergatik, eta, esan diatenagatik da, zurgatzen dutelako zapori hori beraiek, bai? Tomatea baino lehen barraskiloak. Eta gero ja, tomatea eta gero zure gustuaren arabera baia botatzen diozu, kaiena edo dena helakoa. Hau da, nahiko tradizionala dena, ingrediente hoiekin. Nere amak honi gehitzen dio, kaiena extra, ze holakoa da bera, faltzesekoa eta iapa, eta gero horretaz aparte, batzutan ere kipulatxoa, saltxan, eta bere sekretua, eta hor zegoen ere ama. Ai, ez dakit Josune esan edo ez, edo hotxka. Zeinek entzungo gaitu, Bueno, esango dugu. Bueno, pues, arrautz egozia botatzen dio berak, amaitzeko. Oso ondo. Horrek ere pixkat, saltxa ere hartzen du. Bueno, tomatea ez dut esan, baina tomatea triturauta eta naturala, Bai, noski. Orlando, ni hablar. Ez, eta holaxe. Baina, kuriosuena, apuntatzen ari zara, benetan, Inigo? Bai, benetan ari da. Eske, bai, eta arrautza goxia iruditzen zait, oso beharrezkoa, leku askotan ez daio botatzen, baina arrautza goxi bateko rematen dio, jak, bai. Bale, ze ondo posten nahi, nik badokat koinatu bat, ez zaiona gustatzen, eta arrautza dagoenean, ez du jaten ez sopan, ez holan, eta, baina bai. Gustoko, Josune, janariak gustoko ez dituen jendea. Ja. Ni gauza bera, nik denetari jaten dut, eta batzutan ikasi izan dut, en plan de hau ez gustatzen, jaten dut. Zuk ipini badia zu maitasun osoarekin, nik jango dut. Naiz eta hogi pilo bat sartu hauan, ez? Zaporeak entzeko. Baina tira, aipatu dugu arrautza goxia, baina hor geratu zara zuramak kontatuko aldugut, ai txika. Hor gehatu da. Hori zen. Ez dala oso ikoa hemen, eta igual arabarren batek esan dezake, nola nabarritzen den berak aztakiela egiten, oso guztatzen dizkio. Eta gero piper berdea ere botatzen dio pixkat. Piper berdea, niri hori dana hortxe oso goxua iruditzen zait. Saltxa, baina txorizoa eta urdaiazpikoa, hori pernila, ezinbestekoa. Eta gero ja, aukera daukana, perretxikoak, baina aparte.
Gertatzen dena da, hau da, ardo onarekin bezala. Ardo onarekin kalimotxoa egiten duzu? Nahastu egiten duzu Coca-Colarekin? Batzuk esango dute, hombre, pues holan, kalimotxo hobiagoa. Ja, baina... Nik hor... Ere bai, badago edo botatzerik edo aparte. Oso garesti dauz, eta hor, egiten baduzu arrautzakin aparte, ondo. Nik ardoarekin adibidez, ikerketa asko egin dituen, gare batean, kalimotxoaren eta ardoaren ezkontza gaitasunaren inguruan. Don Simon tradizionaletik abiatuta, bina ardantza erreserba bateraino. Ez? Hori bai, ardo tradizional ondo laktiko eta hola pixka eta hoan pegajoso xamar geratzen zen Coca-Colarekin naztuta. Eta konklusio batera iritsi nintzen, ardoak bere hobekuntza fasean edo, gero eta hobeagoa izate horretan, kalimotxoari egiten dela mesede puntu bateraino, eta hortik aurrera berriz ere kalte. Alegia, urteko Errioxako ardo majo batekin kalimotxoa egitea oso ondo, tetabrikeko ardo batekin baino hobeto, edo mai ardo batekin bino de mesa delakorrekin baino hobeto, baina ardoa ja kriantzazkoa balin bada, eta ja erreserba balin bada, hor iruditzet kalterako dela. Ze ardo horiek gainera Coca-Colarekin kontaktuan, hauan pastoso xamar geratzen dira. Hau inoiz, kata bat egin baduzu aipatuko zizuen igual inoiz laktikoaren sentsazio hori, esnearen puntu hori ardo zaharrean batzutan, eta laktiko hori Coca-Colarekin nahastutan nahiko pegajoso geratzen da. Pixkat, nola zan? Flosko! Flosko, pixka Hori, flosko geratzen da. Kalimotxorako niretzako, nire esperientziatik, gomendioa da, ardoa urtekoa, ardo gazte bat, majoa, txukun, baina pasagabe. Eta orduan perretxikoekin analogia nola egin? Ez dakit, adibidez supermerkatuan eros daitezke, ez dakit, tipo xiteak edo lako sasiontxo edo txampiño jola pixan merkexiagoak. Bai. Hauiek txikituta ere oso tekstura ona ematen diete niretzako barraskiloi eta guztiari. Baina, igual, ontxo batzuk balin badituzu, benetazko ontxo batzuk, lagun batek ekarrezkizunak menditik, horiek hobeto edo plantxan, edo revuelto egin da, edo beste modu batera. Nire ustez, baina, aizue, hemen norberak jakingo du nola nahi dituen osatu. Hori da. Hemen ikusten naiz perretxikoak zenbatean dauden, eta 2023an hau da, iaz jartzen du 40 euro kiloa, baina nik ustet aurten garestiago ikusi dituala. Eta gero oso txikia dira, eta segituan ere kontsumitzen dira, ez? Zer diren perretxikoak? Zer diren perretxikoak? Bai, burgesak eta kapitalistak. Baino ontzia bezala. Bai, ala da. Erabat ados, horregatik ez ditut elasten, horregatik dutxa daukat. Bai, bai, oso garestiak dira. Eta nik gogoratzen dut, duela 40 urte bai, baserrian, hemen Araban jaten genituela. Bai, amamak hartzen zituen, eta baita ere barraskiloak, ez? Karo, baserritik hartzen ziren, eta kontatuko izuet azkar baten, ze hau bai iruditu zait, politikamente inkorrekto, nola? Berriro gabiltza, politikamente inkorrektoaren giroan, bale, konta iguzu bai, bizi. Nola, akatzen diren, hiltzen diren eta torturatzen diren barraskilo gaixoak. Gauza bada botean erostea. Eta orduan ja, garbi dauz. Baina, klaro, esaten dugunean, entzun duzu ezuek, ez? Asustar barraskiloak ikaratzea. Hori, asustar ez, engainatzea. Ez egi jakin nahi dudan. Bueno, pues horrela esaten zaie engainar, asustar, bai. Beke ba, engainatu egiten zaie, nola? Bueno, garbitzeko, baldin eta zelaietan hartzen badituzu, sartu behar dituzu, gatz pilo bat daukan uretan. Orduan bereiek azten dira hor, mukiak ateratzen, baina hau 3 bider egiten da, eta bereiek bizirik. Eta gero, ja, sartzen duzu ja, zea batean, kazerola batean, perola batean edo, eta hori deitzen zaio engainatzea. Zergatik, jartzen duzu oso zu bajuan, epe-lepura, eta beraiek ateratzen dute burua, eta hortxe daudenean, klak, ja daude kanpoan, ze bestelan ur hotza sentitzen baute, barruan gehatzen dira, eta ja hortxe daudenean, egosi. Ikusi duzu TikToken Horitan gainatzea. Birala egin dena amona baten bideoa aztu egiten zaizkiolako barraskiloak sukaldean? Bai,
Eta dana, sukalde bete-betia, ez? Barrazkioz betea, bai. Sukaldea barrazkioz betea, amona gaixoari azto intzitzaizkiolako barrazkioak sukaldean. Horrela daude nire txinurriak, sukaldean. Josune Belez Mendizabal eguerdiko 11ak ditugu hortxe, agortu bartzaitugu, hemen errezeta apuntatuta, eta nik proba egingo dut, eta kontatuko dizute azamuz. Bale, kontatu beharko diazu inigo, urrengo astean ez, urrengoan? Bai, badakit urrengo astean ez zaudela, bai. Nahaztu da ibiltzen nahi zure oporrekin, baina garbi daukat orain gontan. Karo, arabarron oporrak di hauek. Bale, pues. Gozatu eta bueltan ikusiko dugu elkar. Eskerrik asko, agur! Ba, Josune Belez de Mendizabal agurtu dugu, eta agurtu behar duguna, estudio zentraletan den lankidea. Azken orduari heldu behar diogu, Oñatza Izpuru, egunon? Egunon bai, Inigo eta inguruan entzule guztia. Bueno, indarkeria matxistagatik salaketa orkestera joan, eta ertzaintzaren partetik jasandako tratua salatu duen kasu bat dugu. Zehazki, indarkeria matxistaren biktima diren emakumea babesten dituen, bizitu kolektiboak eman du honen berri, salatu du pasaden azaroren 18an, Bilboko Zabalburuko komisaldegian pertsona honek salaketa jarri nahi zuela, bere eskaratzean jarrita zuen ispilu bat desagertu zelako eta mugikor bat itzalita aurkitu zuelakoan. Kontua da uste duela indarkeria matxistagatik salatu eta urruntze agindua jarri ziotean bikotekide ohia izan zela eskaratze horretan eta hori ikertzeko eskatu zion poliziari, baina salaketa jartzeko poliziak traba asko jarri zizkiola salatu du. Bizituko lagun batek lagunduta joan zen, emakumea eta ohartarazi du bakarri joan izan balitz, ziurrenik salaketa ere ezin izango zukeela jarri ertzain honen jarrera dela eta mugikorraren inguruan poliziak esan zien, ez zuela kargagailurik komisaldegian eta ezin zuela jakin bere bikotekidearen mugikorra ote zen ala ez. Urduri jartzen hasi zen emakumea eta ertzainak ere bere bikotekidea momentu batean violentoa ote zen ere galdetu zion. Jakinik ere urruntze agindua zuela epaile bate jarritako urruntze agindua eta zerbaitegatik zuela urruntze agindu hori jarrita. Eta beraz kasu hori bera salatu du aipatzen ari garen bizitu kolektiboak. Bueno, gatozen bestelako kontuetara izan ere, Amnistia Internazionalak atera du gaurkoan txostena, 500 horretik gorakoa eta nolabait Espainiako estatuari begira, bertan dagoen gardentasun eza salatu du Pegasus kasuan, 2022an Melillatik iesi salto egin ondoren jazotako eta pandemia betean egoitzetan hildako 35.000 pertsonen kasua dakar. Espainiako gobernuak ez duela borondaterik ere gatazka jakin batzuetan kontuak ematekoa ohartarazi du txosten horretan Amnistia Internazionalak. Oro har, 155 herrialdetako giza eskubideen egoerak aztertzen ditu. Egoera ez da xamurra, gerra gehiago eta eskubide urratzeak geroz eta gehiago direlako. Espainiakoa ere aztertzen du, eta bertako zuzendari Esteban Beltran, Amnistia Internazionalekoak oso kezkaturik agertu da giza eskubideen urraketa larrien inguruan 3 kasuetan, COVID-19 pandemian egoitzetan 35.000 pertsona hil zirelako, Melillako esia pasatu nahian hildako lagunen kasuak ere dakartza eta Pegasus programaren auzia ere aipatzen du. Amaitzeko era berean salatu du 1978ko sekretu ofizialen legeak ikerketa eta justiziarako bidean oztopatzen dituela giza eskubideen urraketen kasuetan, beste violentzia polizialetan. Hauxe beraz, kontatzeko genuena momentuz hemen estudio zentraletik zuena deitza bigarren kafeako lagunok. Eskerrik asko Oñatza Izpuru, bagoaze aurrera eta aurrera egiteko musikarentzako tartea. Gartxotun zain, Jon Lorenterekin izan da, doinuetatik aratago, podcasta ontzeko gusoinu proba giroan murgiluko gara segituan, Isidro Larrañaga musika eskolako taldeetako garena taldea, gurean izango baitugu, euren irakasle, Ander Zubillagak ere lagunduta. Ongi etorri entzule doinuetatik aratago saioaren atal berri honetara. Badakizue, astero hemen elkartzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Telefonoaren bestaldean, aste honetan lagun bat aurkituko duzue. Bere izena Jon Lorente da eta horrela orokorran esango nuke pertsona zinez interesgarria dela, musikazale, kulturazale, zinezale eta ez dakit, norbere burua ezagutzen laguntzen duen edozein bideren zale ere bai, eta gainera izugarrizko pertsona ona. Benetan kuriosia daukat, aste honetan, beti bezala, telefonaren bestaldean ze doinu mota gomendatuko ote dizkigun, beraz, entzun dezagun. Kaixo, Jon Lorente naiz, Gartxoten laguna, eta horretaz gain
Gauza asko, baina ondo definitzen nauten bi etiketa jogako irakaslea, hortara dedikatzen naiz, eta bestalde zinefiloa edo zine amorratua. Eta lau abesti, lehenengoarekin joango gera, Dire Straits 1977 urtean sortu zen Londreseko talde honen abesti bat aukeratu dut, Walk of Life izenekoa, eta niretzat garrantzia dauka abestiak. Txikitan gurasoekin egiten genitun, kotxez egiten genitun bidaietan, ezalako inoiz falta abesti hau, eta entzutean bigundu egite zait bihotza, eta burura garai hortako bizipenak datozkit. Dire Straits, Walk of Life. Espero dut gustoko izatea zueke bai. Johnny singing oldies goldies, Babalula, baby, what I say. Here come Johnny singing, I got a woman down in the tunnel trying to make it pay. He got the action, he got the motion. Oh yeah, the boy can play. Dedication, devotion, turning on the nighttime into the day. Do the song about the sweet love and more. They do the song about the night. They do the walk. Do the walk of life, yeah, you do the walk of life. Here come Johnny, gonna tell you the story. Hand me now my walking shoe. Here come Johnny with the power and the glory. Backbeat, the talking blues. He got the action, he got the motion. And a boy can play a dedication, devotion, it's turning all the night time into the day. The song about the sweet love and woman, they do the song about the night, and they do the walk of life. Yeah, you do the walk of life. Baby, what I say. Here comes Johnny singing, I got a woman down in the tunnel trying to make it pay. He got the action, he got the motion. Oh yeah, the boy can play. Dedication, devotion, and turning all the nighttime into the day. And after all the violence and double talk, it's just a song ain't only trouble and the strife. You do the walk, yeah, you do the walk of life. You do the walk of life. Bigarrena bestiarekin goaz, oraingo honetan Rancid estatu batuetako punk taldearen abesti bat aukeratu dut. Zergatikan, gogoratzen naiz lagun batek bere garaian, hau da 1985ko Out Come the Wolves diskako abesti bat, Journey to the End of the East Bay.
Eta gogoratzen naiz garai hartan lagun batek, Mane Sormazabal, netazek zinta bat edo bai kasete bat pasazigun neri eta nere anaiari. Eta bueno, diska hau mitikoa, oraindikan gustoko dut, hasieratik bukaeraraino diska guztia, baina goatzen naiz momentu konkretu batetaz. Eta zan nik anaiarekin egiten nun logela berdinean, eta goratzen naiz radiokaset haundi bat geneukala, eta goatzen naiz hori, argia itzalita geneukala, diska entzuten, diska osoa entzuten genuen, eta, bueno, horrekin lokartzen ginen, musika honekin. Pila bat gustatzen zait diska, eta, bueno, ea zuei ere abesti honek zerbait esaten dizuen. Aurrea! attention on a board have been destroyed us. 4 kids on tour, 3,000 miles in a photo car, not knowing what's going on. You got a million years, torn out like this. Hell no, no premonition couldn't stay there. The end to the end, I'll journey to the end. To the end, to the end, I'll journey to the end, to the end. To the end, to the end, I'll journey to the end. Hirugarren abestia Richard O'Brienen Science Fiction Double Feature abestia da. Hau da pelikula bat da, Rocky Horror Picture Show pelikularen banda sonora edo bai soundtrack horren lehenengo abestia. Rocky Horror Show lehenengo antzezlan bat izan zen, eta gero pelikula bat egin zuten horren inguruan. Brutala da, ez dakit ikusi ez zuen edo ez, baina da beldurrezko, bai, esan genezake beldurrezko pelikula bat dela, baina aldi berean musikala. Eta pertsonai, ez dakit, arraro, edo berezi, edo weird, ez dakit nola esango nukeen, baina bueno, mitikoa da pelikula. Gay komunitatean baita ere hor podiumean dagoen pelikula bat da. Eta arroioa dauka, ikuste baldin badezko oso ez dakit, antzerki, ez dakit, berezia da pelikula, eta batez ere abesti hau pelikulako eta antzez lanaren lehenengo abestia da.
zientzia fikziozko pelikulei baita ere omenaldia egiten dion abestia da, eta oso mitikoa Richard O'Brien zuzendariak berak abestutakoa. Aurrea. Science fiction double feature. Michael Rennie was ill the day the earth stood still, but he told us where we stand. And Flash Gordon was there in silver underwear. Claude Rains was the invisible man. Then something went wrong for Fay Ray and King Kong. They got caught in a celluloid jam. Then at a deadly pace, it came from outer space. And this is how the message ran. Science fiction, double feature. Dr. X will build a creature. The androids fighting. Ran and Francis Keep calm and Bigarren kafea. Zer izan gabe, nauz aurrez aurre, aspalditik ez zaitu dela somatzen. Aste honetan, hitz eder bat iritsi zait belarrietara, gaur gurean dugun proposamena definitzeko. Konboa. Ez, ojo. Konbo modernoa. Izan ere, Isidro Larrañaga musika eskolatik datoz, gaurko gure konbidatuak, Ander Zubillagaren gidaritzapean, bertako ikasleak pixkanaka ari baitira taldeak konboak sortzen. Eta gaurkoan gurean bertako edo horietako bat dugu. Izan ere, 4 omen dira. Gaurkoan Garena gurean. Naroa Amantegi, Zurinez Zipitria, Ane Oliveri eta Maria Jometonek osatuta. Baina, garigabeak, The Convicts eta aste honetan zerrendan sartu diren Diversityk ere osatzen dute, ez dakit nola deitu, biosfera berezi hau. Haze festa lagunak eta guk bigarren kafera gonbidatu ditugu, esan bezala Garena taldekoak eta proiektuaren buru den Ander Zubillaga bera, pixkat kontadi ezaguten zertan zabiltzaten ditxotosko musika eskola horretan konboak sortzen. Eguerdion denoi, ze muzabete? Eguerdion. Ondo. Ondo? Nolatan konboak edo taldeak sortzeko? Azalpen bat egin behar dut ze Andrea izango da, berze pasatzen da hemen, lenguan gartxota izan zian, nola enfokatuko du entrevista hau? Bai. Eta, ez da oiko talde bat, naiz eta dagoeneko baden, baina jatorria ez da, hau da, musikaik esterakoan konboak sortzen direnean ez, musikariek elkarrekin, baina formakuntza igual klasikoagoan, konbo bat izan daiteke lau soka instrumentu, lau aize instrumentu, dolako zerbait. Konbo moderno bat, edo musika modernoarekin, talde bat. Eta horre azalpenean, gartxuti geratu zaio konbo modernoen kontzeptu oso hiltzatuta. Konbo moderno esan zen nolako, esan nolako. Estilo modernoko, azalpen hau laburtu audio baten 15 segundukoa. Horia, tordun santzen nun, konbo modernoa da. Eta nina, gaina, hitzalea naizen, hoiekin geratu naiz. Baina, hemen funtsean musika egiten ari diren gazte batzuk ezagutzera gatoz eta ilusioare egiten du, beraz, ezagutu dezagun pixka bat prozesua nola hasi zen eta nola sortu diren konbo berezi hauek. Ander, konta iguzu? Bai, ondala 5 urte, hartu nun hemen Tolosako Isidro Larrañaga musika eskolako gidaritzape, zuzendaritza, eta garbi neukan hasieratik, bertan ikasten zuten ikasleek, nahi nun ikastea batera jotzen baita, ez bakarrik behien etxetan instrumentu praktikatzea, baizik
instrumentu ezberdinak bata bestekin nahaztu, jakin zer dan batea jotzea, eta sensazioi baita ikustea zer dan, ez? Oso ezberdina. Eta hala hasi ginean, klasek jarri genitun talde klasek edo kombo, nahizen bezala ditu, guk ja talde deitze dut, hainbeste aldiz galdetze gutek komboak da, zer da, taldeak, erresago ulertzea, baina egia da, konservatoriotan da, esaten dela, kombo, ez? Eta, hoxe, hasi ginean, hor, hiru talde egin zian, oentxe aipaitu dituzun horietako hiru. Izenak ere, eharrak, izenak ere eharrak nioen. Brandina ere landu dut, segi handa. Eta, hasieran, hasi berriak zian, oso gaztetxoa batzuk, beste batzuk heldugok, egia esan taldetan daude, adintarte ezberdineko ikasle daude. Eta, anasi ginean, lehenengo bersiok eta ikasten, pixkanaka behien arten baita ezautzen, musikalki. Eta, pixkanaka trukko hartzen zijoazten egin ere, ni komentatu nien zeba ez dugu komposatzen zerbait, ez? Norbaitek ideian bat edo etxetikan ekarri dezake eta denon arten hemen garatu dezakeu. Eta hola hasi ginean, eta azkenen urtetan zehar egia esan talde horiek nahiko kompakto mantendu dira. Bai, beti dago baten desapuntatu dana, o junda ikastean oaita, o tal. Beste norbait sartezan, bere partez. Oraingoz royaltiengatik eta liskarrak eta ez, izaten dira hori ere konboak deusestatzeko mila arrazoi ez, turrengatik nekatuta, eta oraindik ez. Oraindik ez da horrelako hori, energia bat dute. Bale, eta kompakto mantendu dira, horrek ere lagunduko zuen aurrera pausak ematen ez. Nola baitan ere, egin duzuena da, talde batek ohiko bidea egingo lukeena, bultzatu ikasten arien jende horrengan, uste dut, arrazoi batengatik gertatzen delako askotan musika ikasten urte asko pasa, eta beste jende batekin inoiz joko ez duen musika ikasleak daudela. Eta kasu musika ikasketa horiek bukatu, instrumentu etxean utzi, tarteka joan da pianoa jotzera, edo gitarra hartzen du, baina ez du beste prozesu hori ezagutu, ez apsiat hori bultza azkenean. Hoi da, hoxe beha, ez? Eta hoi esan dezuna, taldea kompakto mantentzea horrek baita lagundu du, abesti komposatzen jungea, kontzertu deixente manditugu azkenen, eta baiek ere tablak ja hartu dituzte, ez? Bai ensaiotan eta bai kontzertutan, da pixkanat konfiantza horia daukate, eta abesti deixente geneuzkan komposatuta, da proposatu nien, zeba ez disko bat grabatu, ez? Guk egia esan badaukau, zorionez badaukau posibilitatea gure buruai ere grabatzeko, ez? Baina esanen, benetako estudio batea jungo geha, eta ikusiko deu nola dan prozesu guztia, ez? Eta prozesu guztiak inahet esan, komposatzea bestik, pentsatzea noa jun, presupuesto eskatu, zema kostatukoa, dirua lortu ere, ze esanen, dirua ez dena, ez da, norbaitek ordaintzeu dena, eta fuera, ez? Lortzea, da kontzertun bidez, da jungia lortzen pixkanaka diru bizka. Autofinantziazioa, taldeen ibilbidean oikoa eta beharrezkoan zea. Ze ondo. Hausnarketa asko etorri zaizkit, horietan lehenengoa aipatu dezun gauza bat Ander, eta oraintxe galdetuko diet beraia ere bai, ni ere irakasle bezala ibiltzen naiz oso txikiak diren melontzioekin, eta aipatzen diet ze importantea den ere bai sinkronia hori ez. Askotan instrumentu eta musika bakoitzak beraldetik interiorizatzen du, baina benetan zerbaitek tamaina eta berezitasun hori hartzen du bestekin partekatuta denean, eta ikusten dugunen ere nola goazen pixkanaka hori asimilatzen eta gauzak forma hartzen. Orduan oso prozesu interesgarria duten zaire, eta batez ere aipatu dezunare orain bukaeran grabazioari begira, pauso natural guzti horiek, ez? Finantziazioa, prestaketa, ensaioa, error, estudiora jun aurretiko gauetako nervioa, pentsatu nahi dut, estudioan bertan nerbioak eta emozioak ere bai, ziurrenik, orduan, bibazu eta, bibazuek ere, hemen mikrofona aurrean ditugun Anetan Aroa, atzean riskutuan ditugun Zurin eta Maria ere bai, zuei galdetuko dizuet, Anderrek ezin hobeto deskribatu duen prozesu hau, nola bizi izan dezue zuek ikasle eta orain konboko partaide bezala, zer eman dizue? Oso ondo, hasi ginen,
hoi, ez zaudela ohituta, hoi, beste pertsona batzukin jotzea, edo nire kasun abestea, eta hoi, debaina eta ipatu pixkat, asko aldatzea zuzure etxen, nola abestezun edo nola jotzezun, eta gero elkartzezeanen jende gehiokin, horrek baita iteizu, beste ikuspuntu bat eukitzea edola. Eta hoi da azkenen urtekin zerbait jutezean apixkanaka ikasten, guatzen naiz hasiran izatezala, iguale baita elkartzezea jendeakin pixkaldo txamate izuna eta ez daukezuna konfiantza, baina gero ja, denak ezautzen geha eta berdindu batekin jo edo beste batekin jo, azkenen ja ohituta gaudela pixka denak, orduan, izan da prozesu bat pixkanaka jungean aiten, eta orduan, bukaerako grabaketa honekin, ja izan da, espero genuna gehiena algenula lortu igual musikaskolakin, hoi lortu deula eta pixkat hoi. Gaiur txiki bat bezala, ez? Igual izan daiteke lotxa bera bada oso kontzeptu, ez dakite, denok bizitzan izan dugun, batzuk beste baino gutxillo, baina bada horrelako 8.000 bat bezala, eta zuk aipatu dezun bezala nora, izan daiteke ere diskoaren grabazio hau gaiur simboliko txiki bat. Zuri galdetuko dizutan, hor ikasleen artean kuriosia daukat, hasieratik zen eukaten bakoitzak zer egin behar zuenaren, ez dakit, hori oso argi, tartekatu dira papelak, esan nahi dut, ahotsa zein izango zen. Anik justu ez dauka oso garbi. Pianoa, perkusioa, eukidiezu, egon da horrelako sateliteren bat dena egin nahi zuena, nola izan da hori, bakoitzaren papel. Ni naiz esango dut. Bueno, ani sartu nintzen bateria jotzeko, ez? Talde horretan, eta zegoen behinat ere dela, oain joan ninda, baina lehentzen bateria komoko beste bateria, esan zagun. Baina, nik egin nun nira bestia, eta orduan abestu nun, eta, hasi nintzen, eta, orduan oain itet ere beste komo batean abestu, eta pixka bat abestu eta bateria da gehien itetena. Bitaldetan zabiltza, hauzea da, gu bezalako batakin guztua ez, bestiakin ez, brometan hain ez, multidisciplinarra izatea oso importante da. Badaukat ere jakin mina pixkat off-record hitz egin dugu, baina komposizioaren nola izan den? Zen entzuleak, ona ekarri ditugun gonbidatu guztiak entzun baituzte, badakite komposizioare prozesu bat dela, estruktura, melodiak, abesti batek badituela elementu asko. Hoiek, leheno aipatu duzu, batek etxean ideia batekin, baina gero, nola esaten da, komunean ez hemen, en komun jarri behar izan dituzuenean, nola izan da? Hori prozesu horrek ere badu mamia. Prozesu ezberdinak egon dia, ez? Talde bakoitzakin, ezberdin sortu dia abestik, ohikoa da bezala, ez? Azkenen etorri daiteke abesti bat modu batea, edo beste batea. Kasu honetan, adibidez garenakin, abesti batzuk zurinak adibidez ekarri izan ditu, ez? Beak pianoa jotzeu da abestu baita, da ideiak ekarri, baino gero esatea baina nahi dut, kainerogoa izatea edo tal, ez? Orduan, denon arten hasi akordegatera eta probatzen hastea. Zeba ez dugiten pixkat estilo hontan, adibidez, guatzen naiz, behai asko gustatzen zeion esian taldea, da zeba ez dugiten pixkat esian rollo hontan, ez? Kainerogo, bateriak, eta rockerogo, ez? Eta hola, abesti bat burun daukazuna, balada bat bezala kasi, bihurtzezu beste zerbait, ez? Eta, ni saiatzen naiz, hortan ideiak ematen eta probatzen gauzak, ez? Eta gero beste bat adibidez izan zen, gero joko dutena abesti bitako bat, aldatuta, hanek bialduzula ideia bat etxetik gaina, eta izan zen, gaina, pianokin eta abesten, ez? Eta, karo, hanek bateria jotzezun. Eta nik galdetziot, hanen aitak bialdu ziten gaina, eta baino, hane da pianoa jotzuna? Bai. Eta, baino, eta nunik hasiuz, ez, YouTubeen da ikusitu bideo batzu, da hasia joten, eta komposatu abestia, baina, posible, osea... Bueno. Bai, eta bialduzun, ideia osoa, bere lengusukin idatzizun letra eta guzti, oron gukin genuen, basikamente jantzi abestia, gero bateriak ere beha nola jotzen, ideia bat zeukan nola egin, eta besteok abestia jantzea, ez? Baina, prozesu ez ezberdina. Hori kuriosoa da zen, bada ere impulso natural bat, gainera biztan da hemen kombo hauek euki duten prozesuari begira,
bertsioak hasi, pixkat esan dezun bezala beste referentzietatik edan, bada prozesu batez, instrumentoa edo bakoitzaren jardun hori ikasi, baina gero, ez zaizu irutzen impulso natural badela, zuentzako galdera, norberaren gauz horiek egitea, izan pianoaren ideia bat hanek egin zuen bezala, edo zurineren konposizio bat, ze ederra den ere trantsizio hori, ez? Pixkat, besteak egindakoa erreproduzitzen pasatzen ditugun urte horiek, zentzu honenean, artisautza hori ikasteko, eta bapatean konturatzea medioa pixka kontrolatzen dugunan, nola jaiotzen diren guregandik bulkada horiek eta hoiei forma bat ematea. Hori nola bizi izan dezue. Igual erreprimitu egiten dugu batzutan pixka bat eta ja konfiantza pixkatekin gaudenean ateratzen ditugu edo nola bizi dituzue zuen ideia propioak sortze horiek. Naturalki datoz? Asiran pixkat lotxa, bez? Aha, lehen esan dezuna, ez? Lehen esan eten berdina, asiran azkenen, esatezu, hain naiz abesten abesti bat, gudenan artean sortu deuna, eta letra, zuk idatzizun letra da, orduan berez da, zuk espresatu nahi ezun zerbait, ez da beste idazle batek idatziun zerbait, edo beste baten burutik datorren zerbait, da pixkat bestetan erakustezea modu batea eta zure abesti bat abestezunen guztiz desberdin, orduan aldaketa hori hasiran gotzen naiz lehenengo kontzertoen genunen gure abestea abestu genunen ensaion geundela eta abesten letra eta ni kriston lotxatuta ezin nun, zaten nun, zeigea abesten hemen gure abesti bat, izan zan bizkat, hola, eta gero de bai polita da, azkenen zure inguruko eta hola, beti erakuste duten nola biteko apoioa eta hola, babes hori ez? Babesa, zehatzeutelako, letrak ikastituztelako, edo, txorra bat emateu, baina ja zure lagunek eta hola entzute bali mateu, pozik. Ez, entzunu, ez dakiz zein entzunio, baina zuri arrazoia ematen norbera omen da, entzuleak garrantzia du, baina norbera omen da lehengo entzulea ez, norberarena, baina zubiaren bestaldan ere norbait egote horrek ez, eta babesa ematen badu, nik uste zirkuloari ere ematen diola ez, lotura hori. Hemen nausiak zesateuten, baina... Igual, lehenengo kantuan bilakon behar duela, ez da? Hemen asko hitziten nahi promesa hauen ingurun, baina holtzan ere nola aritzen diren entzumarko dugu ez, azken hilabete eta ensaio guztietako lanaren emaitza nola. Hanen aroa konta iguzu zein izango den lehenengo kantua joko duzuena? Lehenengo aldatuta joko dugu. Eta kantuaren inguruan zerbait kontatu nahi diguzue, edo nahi duzu entzuleak bere kabuz interpretatzea. Bi aukerak zilegi, ez dakit, egia esan nik aldatuta egin nun besterik gabe akorde batzuk jo nituen, eta ez neukan ideiarik letrarako, ez, eta orduan nire lehen guzinari esan nion, eta elkarrekin egin genuen letra, eta probatu genuen, eta nik neukan pixkaldotxa handerri erakusteko nire bestia, pero nire ama... Ni flipatu inon, bialtzen duenan gaina, akordeai behidatuta, nahiko abesti... Komplexua. Komplexua da, eta esaten baina nondik anataitu akorde hauek gaina, esatezula, ez dala, betiko lau akordek ez dia, esan dezakegu, ez? Zuri lehen komposizioa zanan, Ez. Ez. Baina, taldera karri zen duten lehenengoa bai? Bai. Ondo, aizue, lehenengo kantu horren bila joango gara, zuen irakasle handerrek guretzat osatutako kantu honekin. Zoazte gure set akustikora. Bigarren kafearen elkarrezketa akustikoetan, garena eta euren aldatuta kantua. Nahi duzuenean. Begiak irekita, somatu nuen eguzgarriani, te aurpegia lazten. Momentu horretan dena aldatu zen, asketali reinungo mugari gabe, bizitza berri bat
tristurak usatu geldiarazten hauen lotxaga inditu dagoeneko ez naiz besten atzean geratu distira egiteko nire gune ditut bizitza berri bat astera doa nahi dudanaz inguraturik erabakiak zen ditut nik eta egan noa mundutik denatzean utzirik bizitza berri baten bila aldatu naiz nik bizitza berri bat astera doa. Bueno, hortxe aldatuta, eta badatoz Anetan Aroa gure entrevista setera bueltan, eta entrevistarekin jarraituko dugu. Nik badut galdera bat, handerri bideratuta, hor, irakasle bakoitzak bere instrumentua dauka, egia da gero irakasle gehienek instrumentua baino gehiago ere jotzen duzuela, zuk konboko alor gehienetan jorratu duzu, bateria ikasi duzu pianoa, badaukazu instrumentu guztien ezagutza bat, baina ematen dira gero, ez dakite, abesti hau prestatuta, bueno, astean zehar edo urrengo asteetan, zuri irakaslari esan, eta solo hau, edo linea hau, edo bateria patroi hau, nola landu, eta zuen artean igual irakasleen artean ere, eizu, ikasle honekin, abesti honekin hau, eta beste, elkar komunikazio hori egongo da, pentsatzen dut. Bai, hoi da, eta nik uste klabea dala hoi, ez? Azkenen ezin duzu pasa taldek normalen astero gehatzea gea, ordu bat, baina izatea lantzeko, ez, abestik, o gauza begiratzeko, eta ikusten badeu zerbait berde daola, edo behiatu inbar dela, hoi etxen behiatzeko da, ez, eta hor bai sartzeala, haizu, irakaslea izan, edo nik bertan esate diot, ez, haizu, hau nola ingo zenuke, edo ideiak emateko baita, edo, hoi, solo konkretu bat ikasi bar balen bau gitarrak, bida hau lantzeko, eta bai, hitzeite dugu gure arten, eta gero, instrumentuko klasetan ere, hoi lantzen ditugu. Eta zuentzako, Anetan Aroa, nolakoa da hori azkenean norbera bere instrumentuarekin dago, edo ahotsare instrumentu bada, eta, ez dakit, elkar banatze hortan, ze aldatu da, pixat pertzepziotik edo batek uste du ez, bere instrumentua edo bere kantua edo horrela dela, eta gero, denen artean lantzerakoan hor badaude, ez dakit, elkar ulertu behar batzuk ez, akaso tonalidadea dela edo honek hau egiten badu, ez dakit, pixat ze aldatu da konboetan edo talde ikasketa hauetan zaudetenetik? Igual, nik adibidez lehenago pianoa jotzen nun, orduan igual, pianoai buruz nekin zerbait, baina guain, gutxi balin bada ere bakizu gitarran zerbait edo ez, pixkanaka jutezea de bai ikasten beste instrumentutaz, eta zure kabuz igual ikasiko etzenun zerbait berria ikastezu, eta batez ere esazea garantzitsua da baita komunikazioa, ze bestela bakoitza astea jotzen nahi duna, eta azkenen ez alin baga ulertzen bata besteai, hortik ez da ez erateako, eta azkenen esan dumezela da astean ordu bat, eta hoi atope aprobetxatu behar dugu, orduan nik uste gure arteko komunikazioa eta hoi bai jungea pixkanaka lantzen gehiotala eta hoi da gehiena bai, ez tekit. Hane, zuk zesango zenuke aldatu dela, zure ikuspegitik, egia da, igual, asizarela musika ikasten eta taldeetan oso bateratxu, ezta? Bai, bueno, bastante. Niretzat oso garrantzitsua izan zen adibidez, hasi nintzela gehiago entsaiatzen. Aurretik, igual garrantzi gutxiago ematen nion, baina oin ja gehiago entsaiatzen dut. Eta gaina, ikasi behar izan erritmoa, pixkat hobeto eramaten zelen, pixka joan iten zitzaidan, eta nola, bateria jotzen, ikasi behar den pixkat eramaten bezala, Eramaten, pixkate jendeak uler dezan. Taldea eramaten. Hori da, taldea eramaten. Agindu egin beharra pixka bat, ez? Eta taldean denek, baita bateriak ere izan dezake joera, azkartzeko edo mantxotzeko edo, eta bateriari egokitzen zaio hor pixkat denak lotze hori eta denak elkarrekin egote hori. Erritmikoki alkatea dela esan hori da. Pixkat, aneko komentatu denen arira ere, nik gainera gaur hemen irakasleak eta ikasleak batera ditugula aprobetxatu behar da, biei galdetzeko, hor lan kargarea handiagoa izango zen. Nara gaipatu astean ordu bete denak elkarrekin jotzeko, baina gero klase individualak, baina bueno, etxean eta denbora
librean eta komillak jartzen ditut hemen streamingan, sartu barko zen dituzten, akaso lehenago talde hori etzegoenean, talde hau etzegoenean barkatu sartutako ordua, gauzak hobetzeko. Notatu dezu ere prozesu honetan pixka bate talde baten edo konbo baten parte izateak dakarren lankarga eta responsabilitate hori, eta nola jaso dezute, edo nola bizi izan dezute. Hau da, etxean lan egin dezute, lehenengo ikasleak erantzuta nahi dut, eta gero irakasleak. Nei askotan gertatu zait igual, ez tezunen ez errin, jutezea taldea eta esatezu, ez tetez errin, eta guain notatua, orduan. Bai, osea, igual leno, nik bai okitzen un sentsazio gehiago, denbora pasa bat bezala, edo zerbait hoi, hanek esan duen azkenen, etzen nio lainbesteko garrantzia ematen, eta hoen esatezu, joe, pues, jake aukera hau daukaun, ez daukala edo zeinek, ensaiatze deun tokin ensaiatzeko, dauzkaun irakaseko ukitzeko, osea, ez dala zerbait, edo zeinek lortzeukana, orduan, bai pixkat, ez tezunen ez erriten, bai esate deu, aprobetxatin behar dala aukera. Bueno, gezurrik behintzat ez tezu esaten, ez jun eta, bai, bueno, indet, eta gero, ez baino, eske, gezurra esate bazu, handerrek arrapatingo izu, hoi ikusitea, orduan, ez harin bazu ez erren saiatu edo, ez dazu, hobeto da esatea, eta listo. Zukan, nola bizitzen duzu etxeko orduiek? Eman diozu oikoa baino kaina gehiago aipatu dezule, seriotasun gehiagorekin hartu dezula, ez, prozesua? Bai, azken bi urte hauetan joan naizen plan goraka, osea, mutxo enseñatzen nuen, ja... Ondo, eta zuk, Ander, nola uste zu klasetik kanpo pixkak konbo edo talde honen proiektuak ere ez dakite eukiduela ikasleen ganalako ilusio areagotu zaila eta ilusio areagotze horrekin ere ardura hori eta dedikazio hori areagotu dela? Diferentzia kristona. Ikasle bat taldetan ez da ona edo ikasle bat taldetan da ona, bere kurba asko juteak goraka, ez? Azkenen ez daia bakarik zutzako edo pereza hortan, etxen ez daukagoa, nik jotzeko, baina, karo, talde baten zaudenen ja, eska ikasin bat, ez badet ikasten, jungo nahitzen saio bat, ez du sonatuko, gaizki sonatuko, edo ridikuloa ingo, eta entre comillas, ez? Baina, eta hoi ere nik uste motivazio puntu badala, ez obligazio puntu bihurtzeko, baina bai motivazio positibo bat, hartukot instrumentua eta jokot eta nahi dut ondo sonatzea, ez? Abestiak eta taldeak en general. Bai, noratzea. Eharra, galdetu nahi nizuen ere bai, nola ez, bertsioak egiten hasioi gara denok, gure abestiak jaiotzen diren arte hitz egin dugu, horri buruz. Horrere, ikasle eta irakasleen artean, entzuten dezuen musika edo kontsumitzen dezuen musikak eukiko zuen eraginik, bai Anderren kasuan, akaso norabide batzuk emateko, baina batez ere zuen kasuan, ikasleen kasuan, azkenean beti garelako entzuten dugunaren ispilu edo ondorio. Zer entzuten dezue? Zer entzuten dezue gero ahotsa, pianoa, perkusioan, gitarrarekin zuen abestiak sortu eta zuen belarriak zeri begira daude, edo ze entzuten daude, ze motatako musika darabilzue mobilean, kaskoetan? Bai, nik asko inglesezko musika asko kontsumitzet, ola pop, gehiena saltzean oitakoa esateana, baina jendak esateula dena iguala da, bestakit, nahi gustatzen zaita, hortan, debaitan ikusteta besteako garaien, igual, hautsa, horta bideratu ez gehiago, edo, horako zerbait esango nun. Baina gero de bai nik uste ondo daula ze konbokin deskurritu ditut abesti pila bat, igual, nik entzungo ez nitunak, eta esan etera joe, estilo hau de baita gustatzen zait, igual, nire kasun, esan ez joe, tesitura hontan, abesti estilo hontan de baita dominatzen aiz, edo lo que sea, orduan, hoi nik uste baita ondo daula, hainbeste pertsona desberdin gauden, bakoitza dauzkaula gure estilok, eta orduan,
musika estilo desberdinak aita deskubritzeiteula, orduan. Claro, gainera hori galdetzen nuen, zen oso interesgarri izaten da, orain aipatu dezun, norberak bere iturri aukita, baina elkarbanatzen dugun zerbait egitean ere, egoten da, niri hitzau gainera asko gustatzen zait, kontrabandoa, ez? Entzunzazu, entzuneten hau, gainera, normalean ere askotan izaten da, hiri hau asako gustauko zait, pum, ez? Jendearekin ere jotzen dugun enean, eta besteen gustuak ezagutzen ditugun enean, badakigu gero ere zeini zer gomendatu, eta oso aberesgarria izaten da, bat, norbere iturriak eukitza, baina konpartitzea. Zure kasuan zer sortzen dizu zuri interesa, kantu batean, artista batean? Ba, nik egia esan ez daukatola bereziki, joaten naiz aldatzen. Dauzkat artista batu konkretuki, beti gustatu izan zaizkianak eta beti entzute dituanak, baina aldatzen joaten naiz, egia esan. Gehiago esango zenukete, hau galdera, gainera orain abestiak grabatu dituzuela, gehiago esango zenukete abesti zaleak zaretela, da abesti batek separatuki konkista zaitzaketela, edo gehiago artista baten ez dakit bere osotasun hori, eta soinu bat, edo zuk aipatu dezu popa, baina abesti zaleak ere bazarete, abestiak separatuki esan nahi dut. Ni gehiago abestik. Abesti separatuak, ez? Bai, eta hoi naiz, abesti bat deskubritzetenen, behin da berriz entzuteten oitakoa, eta orduan gero igual entzutet artista horren beste abesti bat, esatit, ja ez da beste abestian iguala, así que, ezakit, baina hoi dijoan ikustet bakoitza, badago jendea dala artista bat gustatzen zaiona eta horrekin ja, baina, bai. Nik uste generazio aldetik ere aldaketa handia dagoela horrez. Osea, nik uste gure generazioko jendeak gehiago dala artistaei buruz, entzutezan modua oso ezberdina zen, disko oso entzutezen ongoiti bera, pilo bat aldiz, kotxen zen aukarako eta 7 CD horiek milioi bat aldiz entzutezen ditun. Eta gaur egun hainbeste aukera daukazu, kasi imposiblea dela, ez? Osea, artista batekin bakarrik, gertatzea ala baita, baina denbora guztia izaizue bombardatzen musika berriakin, eta nik ustet ohikoagoa dela, jende gaztegoan, kanta zalek izatea, diska zalek baina. Bai, horregatik nionek, generazio jauzi horregatik, ala ere pasa zaizu Ander, eta zuei ere galdetuko dizuet, pasa zaizu neri batzutan ikaslek esaten didate horrela, errespetu gutxiz gainera, zuk hau ez dezu ezagutuko. Hola, ez dakit, 145 urte ukiko banitu bezala, batzu gainera esatute, zenbat urte dituta, esaten dute, pasa zaizu beraien erreferentzialtasun horren baitan galduta egotea, eta alderantzi zuei pasa zaizue berak zerbait komentatzean edo gomendatzean ere esatea, hau ze... Bigarna seguro bintzat. Ze histori da. Hor, kontrabando horretan egon da, lakorik? Nei itzai gertatu, nahiko... adibidez, guain dela gutxi preparatu genuen abesti bat Post Malone-ena. Bai, Post Malone, I like. I like. Ez gain zarrak. Bueno, aserren nago Post Malone-ekin aste honetan. Bai. Bai, pixka tarrazista dela. Bai. Ya está. Zerbait egingo zuen orduan. Bai, eske, egintzun kolaborazio bat Beyoncérekin, eta jarrizun, bueno, egin dut elkarrizketa... Bueno, lasai. Baitu. Lasai. Hau da bigarren kafea. Bai, egunerkotasuna. Oiori, bota. Vale, intzun kolaborazio bat Beyoncérekin. Beyoncéren disko berrian. Eta Instagrame argazki bat dio zuen, Beyoncéren argazki bat, esanez, plazera Beyoncérekin abesti bat egita, horrelako zerbait. Esaldi bat, 5 hitz. Zuen, gehiago jarri. Eta gero jende hasi zen, iruzkin arrazistak uzten argazki horretan. Eta Post Malonek etzun ezer esan. Eta orain egin dut Taylor Swiften disko berrian kolaborazio bat. Eta kolaborazio hori iragartzeko indu post bat kilometrikoa Post Malonek. Eta hori jendeak esan du, Beyoncérekin kolaboratu zenuenean jarri zenuen placer bat kolaborazio bat egin dut puntu, eta hemen Iliada idatzi duzu Taylor Swiften kolaborazioa jartzeko, eta jarri du Taylor Swift ez dakit nola, ez dakize, eta jendea sartu denean Taylor Swiftekin komentariotan Post Malone Taylor Swift defendatera da. Beyoncérekin etzuen egin. Orduan, jazta, aserrenago. Vale, Post Malone ozkaioan sartuko dugu orduan Taylor Swift eta Beyoncérekin baina kontua da, Anderrek ezagutzen zula Post Malone. Zuek ezagutzen zenuten Joe Bonamassa, Anderrek lehenengo aldiz eipatu zuenean. Orain bai, ez? Bonamassa zindan badakizu jau, ez?
Ez da ere? Ez dakit. Ostra, hostialeko konboan Ander badaukazuela, na. Baina etortzen zaizu horrela burura Anderrek komentatu eta hola pixka bat, ez dakit, enbudualekin ez, baina entzutera, behartu hitz txarra da, baina ulertzen diazue, Anderren influentzitatik, baten bat iritsi zaizue, hola, izeren bat? Ez dakit hori esaten bai. Nik uste niri baietze. Osa, nik uste repertorio asko ditutela 2 urte hauetan. Hor, notatzen ditut hemen nik zuen zerebrakolak jutututu egiten, ez? Aber ze izen arraro botatzen izkigunak. Bueno, baina behintzat, konpartitze edo elkarbanatze hori ederra da, eta egiten du ere. Beste abesti bat, guain prestatu deuna Chris Stapleton. Oiztak iten dan. Vale, countryko abeslari... Hori da Anderrekin, ez ezulako egin bidei bat, estatuatutako egualdera. Gonbidatu nazala urrengoan, Eta hoi seguro, ez zutela ezautzen ez da, baina, kriston abestia eta kriston artista da, ez? Eta, bueno, nik ustet gusto hartzeala baita, musika estilo ezberdinak lantzea, ez? Eta hoi da gaina nire helburuetako bat, ez? Talde hauekin ere, diskontan ateiteun abestik oso estilo ezberdinako dira. Lehen aipatu du Naroak, pixka bat zer izan denez, zuzenekoetara heltzea, azkenean horrelako prozesu baten helburu naturala, kontzertuak eskaintzea da, eta horretan ariko zarete. Bueno, lehenengo Naroa nolako izan den, eta ane biok, zuzenekoetara, zegero estudiogatik galdetuko dizuet, etzarete donon egon eta lezoti estudiotan grabatu duzu, eta irudiak ikusten ari gara streamingean. Bueno, lehenengo kontzertuetan, ze suposatu du zuzenekotara heltze horrek, eta ze jarraitzen duen suposatzen, pentsatzen dut, ze urte asko eta gero oraindik kontzertuak sortzen du hor zerbait barruan. Bai, bida, nio da zerbait etzaiten inoiz kentzen, urduritasun hori, eta nik uste toi hona dala mantentzea, ze beti nola baiteko tentsioi bezala ukitzea abestu batzunen jendean aurrentala nik uste toi polita dala, eta hoi hasieran, nik batez ere oatzen naiz mikrofono hartu, eta ez moitu estenariotik, hola egon geldi, ez errezin, eta hoi pixkanaka jute zehartzen taula, eta ondo dago jendeak ebaita esate izunen, hobetzen zoaz, oain ja gehiago moitzu zea da, bale. Ondo, orduan, baina hasieran polita da, ikustezu, jendea etortzen zaizunen ikustea, zure familikok diala gehienetan, baina alare, kristoni ilusio iteutan iguatzen naiz, hasi gineanen, ni hasi nintzen, konbo hasi zanen, 2018 edo olako zezezan uste. Eta hoi, hasiran beti hoi, debaita jungea haunditzen pixkat nun eman diteun kontzertuk tala guatzen naiz, behin eman genula xare, karela kanpon, hola, toldotan, euria zitzen, toldo jarri zitzen. Taberna baten toldoan, beraz? Eta, guatzen naiz hoi, ematezula, esaten una jama, zelotxa, ez da gitalo, situazio guztia, baino bai. Baina, pixkanaka hoi hartzen jutezea, eta ondo egia esan, oain ja eskoz gehiago disfrutatzet ni behintzat, eta nik ustet denak ebaita, eta hoi, askatasun hoi debaita hartzezula, eta... Bigarren kantu bat eskatu behar dizuegu, eta azken minutetan murgiltzen ari gara, beraz, anerentzat bigarren galde hori, zein izan den esperientzia, estudioan, Lezoti estudioetan aritu zineten, Gorka Urraren gidaritzapean, eta, Ander eta beste irakasleen laguntzarekin, nolako izan zenan estudioan aritzeri? Izan zen flipantean, superpolita zegoen dena insonorizatua, horri instrumentu pila bat, eta nigo batzen naiz baketak azuztezkela, eta niplan, Hane, baketak aztuzen dituen estudiora bidean? Bai, ama. Eta urte bukaeran bateria probatu zizun irakasleak? Ez ditu nota jartzen. Ondo, eskerrak. Bueno, eta neden defentsan ez ditut izenak esango, baina urteak jotzen dara matzaten bateria asko ezagutzen ditut kontzertuan ere platoak aztuta. Platoena da oso mitikoa. Iñaki Benito. Uriol Flores. Jarri genezaken bai. Baina jarri ezako. Beraz, hane baketak aztu zenituen, baina salbatu zenuten. Gorka kantzituen baketa batzuk, nola izan zen? Nolako izan zen esperientzia hori pixka dorokorrean, Ander? Oso aberasgarria, netzak behintzat eta behintzat pentsatu nahi dut, baita kristona izatea, ez? Gaina, hor bagenukan faktore bat nahiko zaila, entre comillas, behatzi kantu grabatu genitun, eta 3 egun bakarrik genuzkan grabatzeko. 3 talde ezberdinekin. 3 talde ezberdinekin, orduan, denborak oso ondo jumar zuten. Abestiak ondo ensaiatuta, eta erabaki genuen gaina denbora, entre comillas, gehiago aurrezteko, denak batea jotzea.
Eta hoi, musika munduan, musikari izatenok, bakizue, bastante zailagoa dela. Normalean, denborarekin asumitzen den erronka bat. Bai. Ez? Lehenengo grabazioa normalen ez duzurrela planteatzen. Ez. Zailagoa delako. Normalean instrumentuak banaka grabatzen dira, denborakin, lasai hartuta, moztua, bestea tal, baina esan genuen ez bida. Denak batea jartzea, eta egun bat daukau, 3 abesti grabatzeko, ez? Jan estudioan dena prest jarri genuen, instrumentu guztik eta prest, eta izan zen, area jun, dena montatu, eta kaina matea, ez? Eta, kriston esperientzia, eta, zentratuta onbar genulaz, eta, ikusi duten baita zen nekea dan, ez? Naizta talde bakoitzak egun bat bakarrik pasa, bukatzezu, erderaz esatena, exhausto, ez? Lana handia dalako, eta toma ezberdinak, eta gero entzuten, detaile guztik entzun nahian, faion bat edo balin bat zeon, arreglatzeko edo tal. Baina esperientzia izugarria bai. Ikusten da iruditan, nola pasazuten. Bai. Rolling Stones dirudite garenak, gari gabeak The Convicts eta Diversity ez dakit oraindik horreko, baina tope. Gaurko saioa bukatzeko bigarren kantu askatuko diegu, baina agurtu aurretik entzuten ari gara, orain itxasoa entzuten ari gara, Ander Zubilagak bere bakarkako lehen diskoan, hemen aurkeztu zuen gainera sartutako kantua, eta bide batez baliatu behar dugu Ander, larunbat honetan Legorretan izango zara, ordutegia dantzan dokat. 6etan Legorretako herri antzokia. Bai. Ander Zubilaga gitarrarekin ikusi nahi duenak hortxe dauka aukera larunbat honetan, Legorretan. Eskerrik asko Ander, eskerrik asko Ane, eskerrik asko Naroa, eskerrik asko Zurine, eta eskerrik asko Maria. Ufa. Bigarren kantu eskainiko diguztu, zein izango da? Amets galduak. Amets galduak. Tira, Anderren itxasoaren gainetik joango zarete oinez, gure elkarrezketa akustikoaren sete horretaraino. Eskerrik asko bikote. Gaurko saioa ere agurtuko dugu kantu honekin, eta entzuleok bihar goizeko 10:05 hemen izango gara, baina orain gozatu garenaren kantu honekin, amets galduakekin, nahi duzuenean. La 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 la
Calm and Bigarren Kafea.